Gizakiak uste mino almen gehiago dugu guregan. Eta hori ikusteko ariketatxo bat, da proposamena. Ariketa hasi aurretik, 0-tik 10 saiatu kokatzen, zure zoriontasun maila. 0 eskasa, eta 10 ezin hobea. Sartu pixkat barruan, nola sentitzen za. Ingo duguna da, begiak itxi, eta barruan zaudela, bi aukera bat, baldin badu esperientzin bat edo, momentu honetan zuri deseroso edo egiten zaizuna, edo ezinona sorta izuna, hartu esperientzioi, imaginatu bola beltz bat bezala dela, kokatu aleia, eta biali urruti, eta esperientzi horrek uzten duen utxune hortan, jarri zure gustoko gauzak. Esperientzi atseginean non zu matiatua zan, errespetatua zan, garrantzitsua zan, kontu neukia zan, ezinbestekoa zan, bakotxeak berduna. Eta esperientzi hortan, baten gustatzen mazaizkio hegaztiak, jarri hegazti bat. Zakurrak, jarri zakurra. Zaldiak, jarri zaldia. Eta nahizun kolorekoa gaina, eta nahizun tamainokoa, eta nahizuna. Zun nahizun esperientzi ideala, realidade idealoi jarri. 0-tik 10 nola doan zure zoriona? Ja behin lortu zula, mantendu beste jotzen behar. Eta hori, zuk nahita eta kontzienteki hintzen ezake. Aurreko esperientzia ez dugu moldatu, Induguna da, esperientzia horrez zurean sortzen zuen eragin ez hain positiboa baztertu. Baztertu eta positibotasuna sartu zure inguru horta. Beste esperientzi ez atseginoi moldatu inber da, moldatzek edo. Bino guan, zu beste energia bat egin zaude, guan asko zerrezagoa moldatzia. Ariketa hau da, denboran arrastua ditzen zaio, PNL-ko ariketa bat.